Txiretazaleak egunon Pasaiako egitik berriz ere Euskal Itsas egia aipatuko dugu. Hau da, orain dela 2 urte eterdi hemen izatu ginen, Albaola deitu zentroan ikusteko San Juan baleuntzia nola antzina zoan. Aipatuko dugu noski San Juan, baina baita ere Mater itsas untzi didaktikoari buruzko diskurritzea proposatzen dizuet ondoko oren erdian. Opa, Mikel, kaixo. Kaixo, Jander. Ongi etorria. Esker mina. Plazer handia dut eta zinez, berriz ere hemen izaitea San Juan ondoan. Valentzia. Aintzinatu da, Bai, ez oso ondo dijoa. Beti magikoa da, poesia hainiz bada. Badakizue San Juan Baleontzia bere garaian 1575 hemendik Pasaitik abiatu zela, beste ontzi asko bezala, Euskal Kostaldetik, Kanadara joateko eta gero itzultzeko berriz, baina San Juana gelditu zen. Ondoratuta, kanadiar ikerlariek aurkitu zuten, ikertu zuten, egin zuten ikerketa paregabe bat, oso zehatza, eta horri esker posible izan da hau eraikitzea. Gure helburua ez da inbeste itsasontzia objektua berreskuratzea, baizik eta jakinduria. Hau da, nola egiten zen 16. mendeko itsasontzi bat. Horrek erakutsi digu baita ere basoak nola kudeatzen ziren holako itsasontziak eraikitzeko. Teknologia aurreratu horren islada bat da. Eta zer da, aritza Euskal Herriko berazak? Bai, aritza, aritz gehiena sakanatik dator, estrukturako pieza bakarra aritzezkoa ez dena, kila da. Ados. Kila pagozkoa da. Bai. Gu hemen izan ginean hori dela 2 urte, horaiek ez zeuden, hori da egin izan den lan askoren artean. Bai, egia da 2020an San Juanaren eraikuntza geldirik egon dela, eta nahiz eta gure aprendiztegi lanean nahi izan, aprendizak lanean nahi ziren, baina beste ontzi batzuk egiten ari ziren, eta 2021 batean hasi ginen berriro eraikuntzarekin, eta batez ere egin dugun, nolabait ikusgarri dagona momentu honetan da itsasontziaren goiko aldea, goiko struktura guztia forratu dugula. So, excuse me, Catherine, what are you doing just now? We're just heating up the brea, we call it brea, to stick it onto the boat. And it's a mixture between tar and beeswax. So 80% tar and 20% beeswax. Okay. Yeah, and as you see here, these triangles have already been filled with tar, so it makes it watertight. Okay. And how are you here now in Basque Country, in Pasaia, coming from Switzerland? That's your job? Yeah, well, I'm learning, so it's not my job yet, but I think it's a very nice thing to have, skills to create things with your own hands. Especially woodworking, it's something I'm very interested in, and yeah. And that will be your work as well, your job as well? Or you biologist? Yeah, well, I'm a marine biologist, yes, yeah. And it's just another thing I'm interested in. So future will tell what I'm gonna do next.
So have a nice future. Thank you very much. Thank you very much. Eskerrik asko. Ondo izan. Agur. Eskerrik asko. Mikel Goizegida hain segur jakitea noiz itsasora joanen den San Juan, baina baita ere noiz bukatzeko pentsatzen duzu. Bai, guk espero dugu datorren urtean, hau da 2023an, ontzia botatzeko prest egongo dela. Eta noski handik aurrera, mastak jarri beharko dira, bergak, belak, sokateria guztia, bai, eman dezagun. Nabigatzeko, beste urte bete edo 2 urte beharko dira normalean. Baina baita ere zuen ametsetan bada beste xede bat, ez da? Noizbait ere, itsas handira joaitea, berdin Ternuarat itzultzeko, Kanadarat itzultzeko? Bai, ontzia egiten ari gara nabigatzeko. Gu ibiliko gara bertan, beraz, hobe dugu ondo egitea. Eta gure asmoa da, gaur egun Ternua ditzen duguna, Labrador eta Quebec eta guzti hori, eta bereziki Red Bay badia bizitatzea. San Juanarekin eta nola baitan bere, arbasoa han dago. Pasaian beti fabrika batetik beste batetara txalto txiki bat egiten dugu. Albaolatik Mater itsas untzira nun Markel Elizalderekin topo eginen dugu. Fabrika hau kontzientzi hartze batena dugu, ikusiko dugu zergaitik. Opa, kaixo Markel. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz, ondo? Ondo. Orduan, zer da zuen egitasmoa? Mater, itsasontzi museo ekoaktibo bada. Itsasontzi bezala, 1980an erekitako itsasontzi bada, eta 13 urtez arrantza itsasontzi izan zen, baina 2005etik aurrera, gaur egun arte, jada 16-17 urtez, museo bezala ezagutu daiteke. Normalean portuan amarratuta, baina itsasora ere maiz irtetzen gera. Elkarte bat, itsasgela elkarteak kudeatzen du, eta alde batetik, bi helburu ditu Materrek. Euskal arrantzaren kultura eta bereziki Pasaiako arrantza kultura ezagutaraztea da. Nola, eta Mater itsasontzi bera bisitatzeko aukera eskaintzen. Eta bestalde, ontzi ekoaktibo bezala, gure helburua, naturaren inguruan, natura eta itsasoa balorean jartzea da. Hauek ezagutaraztea, guk hemen Euskal Herrian eta bereziki gure kostaldean daukagun biodibertsitatea ezagutaraztea. Eta Mater beraz zer zen, atunero bat? Mater Mater atunero bada, bajurako ontzi bada, eta Getariako portuan egon zen arrantzan. Joango bera beraz? Pasako bera, bai. Oso ondo. Ez da txikia, Ez, desintea da. 33 metro ditu Materrek. Bai. Hemen, zer da, toki gela importanteenetako bat? Hau esan genezake, baietz. Barkatu. Bai. Orduan, Hemendik ontziak gidatu egiten da. Hemen kapitainak badauka bere lolekua, bere kamarotea ondoren ikusiko duguna. Bajurako ontziak, Mater bezalako bajurako ontziak, itsasora 5 eta 15 egun bitartean irtetze ziren, eta hortaz, kapitaingotzaren ardura 2 pertsonek zeramaten. Normalean, kapitain batek ontziak gidatzeko ardura hartzen zuen, eta horretarako bere timoia eta bere iparrorratza oinarrizko elementuak izango lituzke, eta beste kapitainaren ardura gehiago izango litzateke arrantzaz arduratzea. Arrai bankuak topatzeaz eta hauek ostean harrapatzeko aginduak ematea. Haien ardurak guztiz komplementatu egite ziren
Izan ere, 15 egunez, 24 orduz egon bar zen zubia bigilatua eta ontziaren nondik norako guztiak ondo zehaztuak. Txufarra kapitainaren ardura izan zen. Txufarra deitze zaio bai, ostean ikusiko dugun, hegaluzea, atuna, erakartzeko, ur sistema hori. Arrantzarako eta ontzia gidatzeko derrigorrezkoak ditugu, alde batetik sonda, sakonera, itxasuan nabigatzen gaudela, une oro gure sakonera jakin ahal izateko, eta ondoren, arrantzarako bai guztiz beharrezkoa deguna, sonarra izango litzateke. Arraiak topatzeko erabiltzen zen. Tramankulu hauek soinu bat sortzen dute. Eta soinu hau aldakorra da, ikusten dugunaren arabera. Eta hortan zen klabea kapitainon baten talentua. Haiek, belarriz soilik gaitasuna zutela detektatzeko arrantza bazegoen edo etzegoen, edo arrantza hori nola mugitzen zen. Hori zen, batzuten urte askoz irabazitako meritua eta talentua. Orduan, ateratzen dut? Bai, Hola? mendik ateratzen jungo gera eta nik eman egingo dizut. Ados. Zer, oneraino? Bai, Ados. eta orain horrela degula, moiak heldu, Gillo, ondo horrela. ondo? Moiak goian geratu dadin, holaxe. Eta hori, zelatan egiten zen, zer gaitik, ja, botatzeko prest? Normalean, sareak prest izate zituzten goian, eta zabaldu egite zituzten buelta oso bat ematen. Hau, ingurak eta sarea deitzen zaio. Bolintxe deitzen dutena iparraldean, eta gaskoinan. Hala da, bai. Eta hortaz, inguratu egiten zen arraizar da, antxoaren kasuan esaterako. Eta sarearen tamainari dagokionez, asko jota 600 metroko luzera eta 130 metroko sakonerako sareak ibiltzen ziren. Sare honekin, antxoa, sardina, berdela eta txitxarroa arrantzatzen ziren. Goizeko bostetan, Patxiku barkoak Kabreton deitu itxasobirat jotzen du. Donibane Ziburuko singalaria antxoketara doa. Bakotsak bere lana. Bistan Beñat, Walter eta Bozok lagundurik, arraina noiz ageri zai. Michel Patroia, kapitain pilotu. Salataia hor da, sare itzulikaria edo bolintxa, uretarat botatzen dute. On encercle le poisson. Et une fois encerclé le poisson, on vire les coulisses pour fermer le filet. Le poisson est pris dans le sac là. Quand on a rentré le filet, le poisson il était tout vivant. Et c'est pour ça que le poisson il est de bonne qualité, quoi. Quand on l'embarque, le poisson est tout vivant. On le met en cuve et c'est là qu'il meurt avec le froid. Bretaniatik datorren teknika bat, arrainen erreserba eta itxas zolak zaintzen dituena. Moi j'ai commencé sur un bateau de Atalaya. J'étais tout neuf à ce moment-là et on pratiquait ça. Avant moi, bien sûr, les anciens ont pratiqué ça aussi. L'anchois qu'on pêche en ce moment, on devrait le pêcher en principe au mois de mai, juin. Et là, pour nous, c'est une aubaine qu'il est rentré à cette époque-ci. Ça fait que ça nous prolonge la saison, vu qu'il n'y a pas de thon. Le thon, les bateaux n'en pêchent pas. Enfin, le peu qui pêche aussi, c'est très loin, trop loin pour nous. Hiru sarekadez, bitona eterdi antxoa harrapatu dituzte. Berehala salduak. Orduko liberatan gaurko 2 eurotan kilokal. 10 horrenez, itxasoan egonikan. Bai, Markel, ulertu dudanez, barku baten gaudenean, alde baten edo besten praktikatzen den arrantza ez da berdina, ez da? Ababorreko aldean egon gera eta bertan sarearekin, ingurak eta sarearekin arrantzatzen zen. Ababorreko aldea hortara dedikatzen zen. Eta estriborreko alde honetan ordea,
beita biziarekin arrantzatzen zen, kainaberarekin arrantzatzen zen, eta zehazki hegaluzea. Eta, bueno, hegaluzea nola arrantzatu? Ba, zehazki kainabera hauekin. Hemen ikusi dezakegun kainabera hau, zen, bere momentuan materreko kainabera originalak. Ikusten dugu, ba, bambuz eginda daudela. Zergatik, ba, bueno, ba, material merkea, arine eta elastikoa zelako. Bai, atunak daukan indarraz, bergatzeko. Hori da, Ados. aguantatu alizateko. Eta hemen, ba, bueno, berezgarri nagusi bezala da, kainabera oso simplea dela. Ikusten dugu, beita, sedala bera, bakarra dela. Horrek zer esan nahi du? Ba, bueno, ez dagoela karreterik, hortaz, gerriz, altxabeharra dagoela hegaluzea. Kainabera eramango dudan momentuan, zuk gakoa eramango zenuke. Gakoa ikusten dugu, bueno, izenak berak esaten duen bezala, gako bat daukala goiko muturrean, eta hortaz, behin hegaluzeak gure amua heldu duenean, zuk gakoarekin hegaluzea heldu eta igotzen lagunduko zenidake. Vas croc, c'est pas son boumac là. Pasaiako bezalako portu baten oraindik ere arrantzak badu bere pisua. 1950, 60 hamarkadan, momentu horretan bizi izan zuen Pasaiak bere puntu algidoa esan dezakeguna. Garai hartan, 250, 280, ia 300 bajurak ontzi topatu zitezken Pasaian, milaka pertsonek egiten zuten lan eta bizi ziren arrantzaz, baina gaur eguneko egoera bestelakoa da. Tamalez, gaur egun Pasaian, bajurako 9 ontzi soilik geratzen zaizkigu, eta Donostiakoan 2 ordea. Pasaiako portua, maila nazional zein internazionalean, zama, oso importantea den portu badelako. Egia da ere, Pasaiako lonjan, saltzen den arraietik asko, ez dela itsasotik iritsitakoa baizik eta, Europako bestelako herrialdeetatik kamioietan heldutako ere bai. Hemen, Gaude bai. non gaude beraz? Oraintxe jetxigera barkoaren barruko aldera. Eta hemen, bodegan, hozkailuan gaude errealitate batean. Espazio honetan, gradu bat 0 azpitik mantentzen zuten arrantzaleek beti. Enan zaizu espazio, baina konbentzituta nago, 40.000 kilo arrai sartze zirela espazio honetan esaterakoan harritu egingo zerala. Segur. Eta ikusten alditugun beste logelaiek ziren benetan garai hartan erabiltzen zirena. Hala da. Bertan, 12 marinelek lo egite zuten, 12 gizonek lo egite zuten, 15 egunez. Imagina dezagun, nolakoa izen haien bizitza, haien deskantsua, gutxi gora bera, 10, 12, 14 ordu lan egin ostean. Ohitura jasangarriak defendatzen dituzula ingurumena, itsasoa zaindu behar direla. Hau da ere zuen xedea. Hori da. Proiektu ugari sortuak ditugu, proiektu parte hartzaileak, gizarteak, haien komunitateetan aldaketak sortu ahal izateko, ekopatruiak deitzen den proiektu bat, eta bereziki guk sentitzen dugun proiektu bat, bada gazteak aldaketaren protagonista. Itsasondakinen erronka deitzen dugun unitate didaktiko bada, eta hau zertan datza, ikasleak, eskolak gurekin bat egiten dute, eta haiek 3 hilabetez itsasondakinen problematika, itsasondakinen arazoa landu egiten dute klasean. Eta nola egiten dugu hori? Gonbite egiten diegu eta haiekin batera, izan gu hemen kostaldeko senadi ezberdinetara, eta bertan, ondakinak, makro ondakinak jaso egiten ditugu, latak, botillak, denetariko arrantza ondakinak ere izan daitezke. Eta bereziki lantzen dugu mikroplastikoen problematikan. Egunerokotasunean konsumitu eta hortaz lurrera botatzen direnak, eta hortaz lurretikan itsasora juten direnak. Eta benetan sentitzen dugun konpromesua hori da, jendeari erakutsi behar zaiola. Natura maitatu egin behar dela eta maitatze horretan zaindu egin behar dela.
Adiskideak, hemen lantzen da egurra, zurra, pieza ederrak, artistak dira. Hemen eraikitzen dira ontziak, hementxe, momentu honetan eraikitzen aigera bale txalupa baten beste erreplika bat. Hauxe. Eta horrelako, bost pasei egin behar ditugu San Juana ekipatzeko. San Juanak horrelako gutxienez bost zeramatzan, eta horiek eraikitzen hasi gara. Eta, nazioarteko ekipa bat da, gaina? Bai, hemen daude, suitzarrak, italiarrak, amerikanoak, leku eskotakoak, bertakoak ere bai, euskaldun batzuk, espainol batzuk hegoaldekoak, jende asko bai. Zuek bere eskuratu duzue memoria bat eta jakitate bat, eta transmititu behar da. Ontzigintza beti transmititu da, aitatik zenera, edo behintzat, ontzigile maizutik aprendizera. Eta kate hori, milaka urteko kate bat, apurtu berri da, oraintxe. Orain dela, belaunaldi bat esango dugu, edo bi agian. Ari gara hori berreskuratu nahian, nolabait. Dugu kate hori, jakinduria kate hori jarraitzen horrean. Eta horrekin gabiltza. Oibar, lanean ari zarela, eskapatzen zira gurekin izaiteko, eta eskertzen zaitut, gurekin bat eginik. Konprenitu dutanez, gazten azera, talde guzti horretan. Zer izan da zure bilbidea ona etortzeko? Hasi nintzen etortzen bai familiakin, bai eskolakin, museo hau ikustea. Eta hasieran erakargarria ite zitzaiten. Eta etorri nintzanen oindala 4-5 urte, azkeneko aldiz bisitatzea, pentsatu nuen, hau nik ikasi nahiko nuke. Aprendiz gisa beraz. Bai. 18 urtekin, eta orduan hori odolean duzu zure baitan beraz, eta astea sukoa zirazu, han beraz itxasurik ez, baino, eta familian lehenbizikoa zira, baina bai eta ez da, esan didazunez, lotura duzutela familian jadanik itxasoarekin, ez da? Bai, bada personai bat, Tahiti deskubritu, han ja jendea bazan, munduratuzuna, ezagutarazizuna munduai, Tahiti existitzen zala, Domingo de Bonatxea izenazun, eta bai, bera nire arbasoa da, baino bestela ez da lotura handik, eta, ni lehenengoa gutxi gora bera itxasoakin berrarreman zen. Bikain beraz, sorte hon, eta bideo paroa opa dizut noski, ez da dudari. Eskerrik asko. Azken 2 urte terdiaiek nahiko latzak izan dira, pandemia, zuri gaitzez, gero lur jautzia eta ezin pasatu, orduan publikoak ezin zuen ona etorri, pandemia zela kausa ere bai, ezin pasatu, itsasotik etorri behar zen. Bai, urte pare oso arraroak izan dira, eta bai, latzak ere bai, historia luzea, baina orain ja konponduta dago, eta bai, orain beste arlo bada, zabaltzen dugu publikora, jendea etorri ahal izango da, oinez, nahi duen bezala, itxasontziz ere bai. 160 okerrez banago beraz. Gure finantzaketaren 2 herenak datoztela bai sarrera salmentatik eta baita patrozinatzaile pribatuetatik. Eta baita ere, 2022an berriz ere Itsas Festivala. Bai, hori ederra izango da, orain maiatzaren 26tik 29ra, 150 itsasontzi daude izen emanda, lehen baina 20-30 gehiago. Lehentasuna eman diegu ondare balioa duten itsasontziei. Ados. Pesta hon beraz, festivala hon, esker mila hemen Albaolan gure taldea errezibiturik, berriz ere eskertzen ditut nolaz ez Materreko ekipakide guztiak. Hemen nabigatu dugu gure ametsetan bederen zuei esker. Horrela bukatzen da gaurko behintzat gure saioa, laster bat
eginen dugulakoan nago, nazarean ongi bizi, izan untza, aio.